Kaixo, orain eslerningen antolatu dugu guztia eta edukiak gehitzen joan behar dugu. Pentsa testoa eta irudi bat sartu nahi dudala. Hementxe, editatzeko emango diot. Erosoago lan egiteko honi, pantalla osoan. Testu bat kopiatuta daukat. Itxatziko dut. Eta nahi dut irudi bat txertatu. Irudia txertatzeko, klik egin dut hemen, aurkituko dut nun dagoen, eta hemen nik eranskinetan irudi libre bat, gogoan euki irudi libreak sartu behar ditugula. Jabetza gabekoak edo libre uzten digutenak. Hemen tamaina dauka, baiet esango diot, haundi xamarra da, ezta? Txikituko dut, horrela. Baina ez zait gehiegi gustatzen horrela egitura. Orduan, antolatzeko beste modu batera taulen bidez egin nezake. Txertatuko dut taula bat, bi glaxkakin, eta testua sartuko dut. Lehenengo glaxkan, ez da ondo ikusten, orduan txertatuko dut. Txikiagoa, horrela geldituko litzak. Baina ikusten duzue, tarte hauek agian ez daude oso ondo. Moldatuko dut. Emango diot, txertatzeko beste zutabe bat. Tarte bat geldituko zait. Eta gelaxka honi, gelaxkaren ezaugarriak, esango diot, lerrokatzea goran jartzeko. Eta horrela, hobeto geldituko zait. Pentsatu hemen PDF bat sartu nahi dudala. Nola egingo dut? Emango diot, multimediari, hemen aukeratu behar dut. Inframe eta aukeratu PDF-a. Kontuan neuki eranskinetan dauzkadala guztiak, eta PDF-a, beste tamaina bat jarri behar diot, aukeratu, eta hemen jarriko diot, etzana dagoenez, lehenengoa da, zabalera, proportzioa eman da dagoenez, klik egin eta aldatzen da, ados. Eta hoia, hobeto geldituko da. Ikusten da, ja, beste modu batera. Bideo bat edo geniali bat edo sartu nahiko banu, egin behar dut txertatu. Nola egiten dugu hori? Egingo duguna da, lehenengo bideora noa, partekatu, eta kodea hartuko dut, kopiatu, manoa ona, eta hemen itxatziko dut. Eta hemen agertzen zait bideoa. Gorde, hemen daukat bideoa. Nahiko banu, geniali bat txertatu, berdin egingo nuke. Manoa beste ataza batera. Genialia hemen daukat,
partekatu, kodea hartuko dut, kopiatu, eta berdina, kodean, itxatxi, eta hemen agertzen zait. Geniali osoa, hemen dago.